Gaur abenduak 11 igandea gelditu gea Lila Korrika Lila Toierako entrenatzeko. Gure helburua da ba urtarrilan eta otsailan beste igande bat gelditzea, pixkat entrenatzeko karrera aurretik. Eta bueno, gure gomendioa da ba hasi berriak dienentzako ba pixkat hasieran suabe hasi, ba oinez pixkat, korrika pixkat suabe. Eta behin ja, bueno, horrekin ja pixkat fondoa hartzeko, eta behin ja fondoa hartuta ba ritmo aldaketak egin eta pues pixkat gorputza estimulatzeko. Bueno, gomendatzen dugu bai pixkat entrenatu aurretik ba hasieran beroketa batzuk egitea eta korrika egin ondoren ba bukaeran bai pixkat beroketa batzuk egitea. Horrez gain, pues helburua gero bai da ba ondo pasatzea, disfrutatzea, jende artean kirola egitea eta gero bueno, bakoitza bere helburu partikularra azka, pues igual bakarrik karrera bukatzea edo ba denbora bat jartzea, marka bat jartzea bakoitza bere buruari. Eta bueno, kasu honetan karrera emakumearen inguruan da, orduan garrantzitsua da ba karrera honetan emakumeari emango zaion ikusgarritasuna ba kirolean.